De repente hasi nintzen kableekin hau eta bestia, da esan gustatzen zait. Gelan beti ninu bakarra izan nahi. Hasieran zenun bitu, ikusi dut eta listo, hau ingo dut. Instalazio elektrikoak da erdi mailako zikloa, eta hortan gabiltza. Suertez hasi nintzalako tailer batian, eta ez zeukan ze ikusi nik indakoakin aurretik, baina han sartu nintzen langabezi neolako, gustatu zaiten, eta gero erabaki nuen ikasten jartzea. Titulua aterako dut. Eskolan hasi, nire semen adineko jendiakin, baina esan nuen, aurrea. Eta oso gustua nago, bai. Fina geha, lanian eta ikasketa hauek nik uste oso proposa diala, emakumeentzako, bai. Hemen egiten zen ikasketa da, bentsat nik aukeratu dutena mekanika. Piezak egitea da, eta hau lehenengo urtia da, eta oso gustua. Hasiera batean pentsatu nuen geho zenien, zertik denak berdin jokatu behar dugu, ez? Neskek bai aldugu egin. Hastentzea eta esaten zu, ostras, hau gustuko dut. Eta ez da gehit, animatzeko. Eta animatzen badia ikusiko dute zertan sartzen zean mekanika zer buruz ikun. Lehendabizi hasi nintzen pixka bat etxean gauzak egiten elektrizidadenak, eta bildurra ematen zidanez, erabaki nuen elektrizidade pixka bat ikastea, eta horrekin nuen mantenimiento de equipos industriales izena duna. Gero arotz edo ebanista baten alaba naiz, eta gurra gustatzen zaiten, eta hori nuen ez, arotzeian beste erdi mailako bat. Eta hotz eta gehien bat iturgintzan arloa faltatzen zaiten ikastea, eta animatu egin nintzen. Kontua da, kuriosidadea aukitzea, ez? Kuriosidadea baldin badaukazu, eskulana gustatzen baldin bazaizu, zergatik ez? Euskal Autonomia Erkidegoan 14.000 emakume ari dira lanbide heziketako ikasketak egiten. Baina oso gutxik aukeratzen dituzte arlo tekniko eta industrialak. Izaskun, Jenia eta Ester salbuespenak dira. Usurbilgo lanbide heziketako zentroan ari dira ikasten, eta ikaskide guztiak gizonezkoak dituzte. Beraiek aukeratutako arloetan ikasleen 6% da emakumea. 2017-2018 ikasturtean 800 emakume 13.000 gizonen artean. Indikan ere jendeari koste egiten zaio ulertzea emakumeak ere muntaian eta aparte teknikoetan lan egin dezaketela, oso gutxi. Hasiera batean nik esango nizuke azken urtetan, agian 3 pertsona pasa baldin baditugu departamentutik, 3 neska, asko izango litzakela esatea. Banaketa jarraitzen du oso zorrotza izaten. Lanbide heziketa osoan emakumeren presentzia txikia da, 15% bakarrik. Baina hasten baldin bagea familiaren hausnarketa, orduan diferentzia oso nabarmena da. Mekanika, elektrizitatean, automozioaren, esparru horietan emakumeren presentzia 7%, 4%, eta baldin bagoia ez beste aldera irudi pertsonala, osasuna, gizartarekiko zerbitzuak, horren emakumeren presentzia da 80-90%, orduan ikusten da horra marra bat, eta darela 2 bando bezala. Marrak gainditzeko lanbide heziketako ikastetxeetako 16 emakume zuzendari bildu dira teknikan. Genero berdintasuna izan dute hizpide, UNESCOren UNEBOK estrategia ardatz hartuta. UNESCOren lanbide heziketako nazioarteko sarea da UNEBOK, eta teknika sareko kide da. UNEBOKen estrategia labur esateko 3 ardatzetan oinarritzen da alde batetik enplegua eta ekintzailetza, beste alde batetik jasangarritasuna eta badago pilare bat erdian ardatz bat, eta hori da genero berdintasuna. Orduan, sare horri etekina ateratzeko eta batez ere kontutan edukita genero berdintasuna estrategikoa dela UNEBOKen, estrategikoa dela Euskal Herrian bai lanbide heziketan bai gure ikastetxeendako,
egin duguna lan talde bat sortu, eta ea gutxinaka lortzen dugun unebok hildo honetan estrategia bat garatzea hurrengo 2 urtetarako. Estereotipoak, oztopoak eta aukerak jarri dituzte mahai gainean. Josune Irazabal bera bada estereotipoak apurtzen dituen emakume bat. Bergarako Miguel Altuna Institutuko zuzendaria da eta ikaslan Gipuzkoako lehendakaria ere bai. Kargu hori duen lehen emakumea da. Ez nun pentsatu, neskentzat ero gizonezkoen, edoka gustoko eta zer nahi dudan. Ingenieritza tekniko bat ikasi, sartu lanbide heziketan, eta egia da, nire ingurua gizonez ingurututa nagoela. Baina, sekula ez nahi sentidu ez desberdin, ez gutxigo eta ez gehiago. Piskat aztertzen balditzugu datoak, gutxi gora bera 105 izango gea. Irakasleak ere lanbide heziketa teknikotan, ero industrialetan, bero ingenieritza bat, ero zientzia arlotik joan behar dira, eta hor unibertsitatean presentzia handiagoa gizonezkoa da, orduan azkenian ondorio bada. Gaur egun ikusten da pixkanaka irakasleak igotzen ari diela, emakume gehiago eta gehiago ikusten dira. Egia da hasiera batean denak animatzen gehala parte teorikoa ematea, baina gaur egun ja eta metodologia honekin ikasten hasi behar izan geha, baita ere muntaiak eta parte praktikoak egitea. Egin ditugu jornada batzuk, ekitalde batzuk, eta ez dugu oso importantea dela bistaratzea. Alde batetik ikasle hoiak, lanbide heziketa teknikoa aukeratu duten ikasle hoiak, eta bere esperientzia bistaratzea, aukera polita dela, eta gainera etorkizuna daukala. Gero bestalde batetik bai, beste hanka bada enpresa. Ezin dugu ahaztu, bereiek ere bultzatu behar dutela. Ezin duguna da, esan emakumea izartzeko, gero enpresak ez badute bultzaten eta indartzen hori. Lanian hasi eta 6 emakume sartu ginen orduan, baina denak gizonezkoak zeuden. Eta beraientzat izan duzanua, oilotegia esate zuen. Baina, gure tokia hartu genuen, emakumeak, eta oso guztua ondu ginen, bai. Egia da, gauza dauden bezala jarraita, gero lan aurkitzea pixka bat zailago izaten da, ez? Azken finean, ikusten dutenean emakume bat zarela edo hasieran pixka txokatu bezala egiten da jendea, ez? Gertatu izan dut zaigu esan praktiketara adibidez, eramango ezarriko zaitut oso ikasle hon bat, eta izen eman danean emakume izan dalako, esan, nik igual nahiago dut bidaltzea besten bat. Gero, egia da baita ere, behin ezagutzen dituztenean eta lanian jarri dituztenean, agian oso gustora edo mutilekin baino gustorago ere egon diela.